94ean parke natural izendatzen da Aralar eta hau irikitzen da perpetxe bezala, gero aurreago ere 2004ean okerez bali manago egokitzapenak egiten dira eta gaurkoan berriro ere ateak zabaltzen ditu hainbat eta hainbat egokitzapen egin ostean. Hemen informazioa eta divulgazioa egiteaz aparte eta biodibertsitatearena eta ondarea, bai basoarena, naturaren ikuspegitik eta bar, hemen gozatzeko aukera emango zaie Gipuzkoarrei, Euskaldunei eta gutako bakoitzari. Urtean hemendik 2500 lagun uste pasatzen diala, gehiago izan daitezen eta gehiago izan gaitezen ere gure ingurunetaz eta gozatzen dugunak. Gustura gaude, berez ere Leizarosti irekita ikusiko degulako, urte bete bada, itxizela, luzeko dute, berritze lanek, nahi baino eta uste baino luzeako, baina, ikusten duzuen bezala oso txukun geratu da, eta nahiko genuke, oraingo aldi berri hontan, beste martxa bat ardezan. Nik neurri baten nahiko nukena da, oin esaten da, ingurugiroarekiko errespetua eta badirudi azken urteatako kontu bat bakarrekan dela eta bitarten danak puskatzen jartu dela, baina oin dela 30 urte, ekimen oso politikak martxen jarri zian ingurugirua zaintzeko eta baloren jartzeko, eta hau zanen adibidetako bat, ez? Alde batetik aitortza, ez? Orduan martxan hau bultzatu zuenaik, eta bestalde, ze espiritu ekinen jarri zian martxan parke naturalaik eta ez? Zan, natur ingurunearen konservazioa, baina aldi bere baita ere ingurune horien garapen sozioekonomikoa, ez? Eta beti, ulertuz, txampun beraren bi alde diala, ez? Bata bestea gabe ez dara posible. Herri txiki hauek eta komunidade hauek eta landa ingurunek eta nekazaritzak eta behar dula bere garapen sozioekonomiko bat, bereiek dialako baita ere neurri baten eta neurri hundi baten gero parako ezain eta konserbatzen dituztenak, ez? Leizarostiren egin honen lehenengo aipamena 1873 eta 1973 urtekoa da. Hori da daukagun lehenengo arrastoa. Eta badakizue zertzegoen 1873 nontzen hemen aduana bat, agiretxe bat, deklaratzen zena zertzegoen, eta hau da zeintze zuten nikeleteak. Horrekin esan nahi dizuet, berdena oso polita eta oso txukuna dagoela, alare behar bada eraikin honek ez dauzka arkitektura edo arteoletikan balore handiak, baina historiaren aldetikan oso eraikin garrantzitsua da. Eraikin berean daude parketxea, aterpetxea, jatetxea, taberna, guzti hori danak gehi jasotzen dituen bizitari tipologia oso desberdina, kontutan izan behar dira gauza asko. Bai ikastaldeak diala, bestelako talde antolatu, mendizaleak, turista, guzti hori dana manejatuta, kontutan hartu deu eskaintza hau egitea. 3 areto nagusi berritu ditugu, lehenengo hau izaten da bisitariak hartatzeko erabiltzen duguna, normalean hemen, eta horregatik nahi izan dugu Natura Parkearen inguruko informazioa, ibilbideena eta gaineroko informazioakin osatu. Horretarako balioko du nagusiki. Gero, hurrengo aretoan, Natura Parkeari inguruenari lotutako askotariko gaiak jorratzen ditugu, eta azkenekoa ere ikusi duzue mitologian zentratu dugu.